izena eta izana. Eskutik etorri ohi diren kontzeptuak gure kulturan. Izena duen orok duelako izana. Halaxe esan ohi dugu euskaldunok. Esamolde horren argitan baieztatu dezakegu, orain dela 1000 urte Gipuzkoa izan bazela. Orain dela 10 mende, Bidasoa eta Deba ibaien artean, kostaldetik Aralarreko gainetara edatzen ziren Baiara, Mendi eta Basoetan, bazela 1025. urtearen ingurumarian Ipuzkoa izeneko lurralde bat. Hala izkiriatu zuen Goierdiaroan eskribau batek. Ipuzkoako Jaungartzia Zenarizek eta Gaila Andereak gure arimen onerako eta Jainkoaren doainarekin Olazabal izeneko monastegia eskaintzen diogu San Juan de la Peñako zenobioari, gure babespeko hainbat lurrekin batera. Agian, aurretik ere, garai hartako euskaldunentzat etzen arrotza izango Ipuzkoa hitza. Agian, aurretik ere, inoiz idatzia izango zuen norbaitek Ipuzkoa hitza. Baina 1000 urteko idatzizko testigantza hori da, artean ezagutzen dugunaren artean, Gipuzkoa hitzari lotutako lehen dokumentua, lehen idatzizko aipua. Ordurako bazen Gipuzkoa nonbait, bazen aurretik eta ondoren. Garaian garaiko zailtasun eta desafio anitzei aurre egitetik, mendez mende errotzen joan zen indar bat, zentzu komunitario indartsu bat. Gainontzeko euskal lurraldeekin elkarrekintzan. Eta bazen, erritual koreografikoekin, bere egituratze eta gorpuzte politikoa islatu nahi zuen komunitate bat. Berdintasunean eskutik helduta dantzatzen zuen herri bat. Baginen. Eta 1000 urte geroago, gaurko ekitaldi honetan elkartu garen herritar eta sokadantzan aritu diren Gipuzkoako diputatu nagusi, batzar nagusietako lehendakari eta herrietako alkateak, bagera. Gainontzeko euskaldunekin batera, baginen eta bagera. Andu Martínez de Rituerto Arregi jauna, Tolosako alkatea. Eguerdion, ederra da Euskal Herri Plaza horrela ikustea eta ederra izan da ekitaldi honi emateko hasiera ere. Ongi etorriak Tolosara eta mila esker bihotzez gaurkoan gure herrian egoteko tarte hartu duzuen guztioi. Baita Gipuzkoako Foru Aldundiari eta Gipuzkoako Batzar Nagusi ere elkarlanaren bidetik esanahi berezia, oso berezia duen ekitaldi hau hemen egiteko aukera emateagatik. Entzun dugun bezala, Gipuzkoa hitzaren idatzizko testigantza zaharrenaren 1000 urtekoa gogoratzeko elkartu gara. Hemendik gertu altzon, kokatua zegoen Salvatore Monasteriari lotutako 1025. urteko eskuizkribu batean dago gure lurraldearen lehen aipamena, Ipuzkoa. Ondo asko aukeratua da efemeride hau ospatzeko antolatutako ekitaldien leloa. Izanetik izenera, izenaren aurretik baginalako eta orain garena gure izenari erabat lotua dagoelako. Izana eta izena bat eginda. Izan hori irudikatu nahi izan dugu gaurkoan. Horregatik komunitate bat garela sentitzeko eta adierazteko ospakizun baten moduan bizi dut eta pentsatzen dut gehienok bizi dugula gaurko eguna. Eta ederra izan da, orain minutu gutxiko irudia. Gipuzkoako herri erakundetako ordizkari gehienok elkartuta, elkarri lotuta ere bagaudela irudikatzeko. Ahaldun nagusitik, gure lurraldeko herri txikieneko alkatera, Orexako alkateraino. Herri bat ez baita bakarrik egiten, elkarrekin egiten da. Txikutasunetik ere eraginez, ezberdintasunetik ere bai, anitza baita gure lurraldea. Tolosatik eragitea dagokit. Tolosak ere izan du leku garrantzitsu bat Gipuzkoaren historian. 1854 eta 1854 urteen artean
hiriburu izan baitzen. Aspaldiko kontuak izanagatik, ausartuko nintzateke esatera gaur egun ere tolosar askoren sentimenduetan errotua dagoen zerbait dela. Eta hori, bada gaur aldarrikatzen are garen izan eta komunitate zen hori bizitzeko modu bat. Izandako horren ondorio ere bada egun ezagutzen dugun Tolosa. Eta bere txikitasunean ere lortu du zenbait esparrutan lurralde mailako erreferentzialtasuna ez ezik nazioartean ere bere lekua egitea. Dela guretzat kutxunak diren inauterien dela atzean dugun topik txontxongioen nazioarteko zentroarekin edota abes batzen lehiaketakin eta zerresanik ez jan kontuetan. Ia 8 mendeko historia duen azokatik hasi eta bertako produktuak balioan jarriz, egun nazioartean ikur bihurtu diren sukaldarietarako. Guztiek dute gainera nolabaiteko joera bateratzaile bat, herritarrak elkartzekoa. Tolosaren hau, gure lurraldean eman diren eta ematen diren errealitate horien artean adibide bada. Txikitasunetik gure herrietako eta lurraldeko mugetatik harago eragin daitekenaren erakusle. Eskualde mailan alderantzizko norabidean ere bizi dugu guk geuk hori. 28 herrik osatua da Tolosaldea. Gehienak landa izaerako herri txikiak, baina guztien ekarpenek ere egiten dute gure herria. Haiei esker ere bagara, bada Gipuzkoa. Era berean Gipuzkoako eskualden artean biztanle gutxien duena da Tolosaldea, baina Oria ibaiaren altzoko eskualde honen emaritik ere edaten du Gipuzkoak. Elkar eragitea da kontua, osagarri izatea. Finean, elkarrekin, elkar bizitza eraikitzea. Gure lurraldea herri handiago baten parte ere bada, eta izanak eta izenak aipatuta aldarrikotuko nuke konplexurik gabe erabili behar dugula gure herriaren izena. Plaza honi izena ematen dion izen berbera, Euskal Herria. Badira herri guztiok elkarbanatzen ditugunak ere bai. Gaurkoa ikusi besterik ez da. Kultura adierazpide ugari partekatzen ditugu. Norbere ñabardurarekin ikusi dugun bezala. Dantzan ikusi dugun bezala bakoitzak gure aldaera dugu eta hori ere herri bakoitzen izaeraren parte da. Horien gaindi, euskera ere nabarmenduko nuke. Euskerak egin gaituelako, batu ere bai. Euskeraz gara. Zentzu horretan, badugu erronka handi bat. Mendez mende jaso dugun altxorra zaindu eta atozen belaunaldiei ematearena. Euskaraz irudikatzen baitut biharko Gipuzkoa. Etorkizuna irudikatzen hasita, aipatu ditudan balio eta ideia nagusi horien gainean eraikiko nuke biharko Gipuzkoa. Elkarlana, aniztasuna, elkarbizitza eta euskera. Oinarri sendoak dira gure lurraldeak dituen erronkei aurre egiteko. Eta baita ere, esango nuke, harrokeriari gabeko harrotasunetik komunitatea eraikitzen jarraitzeko ere. Mila esker. Xabier Ezeizabarrena Sáenz jauna, Gipuzkoako batzar nagusietako lehendakaria. Bai, egun on guztioi, Legebiltzarreko mahaiburua, Jaurlaritzako kontseilariak, jaun Andreok, foru diputatu jaun Andreok, alkatei, lagun eta herritar guztiei egun on, diputatu nagusiari eta Tolosako alkateari bataz ere, eskerrik asko harrera hau antolatzeagatik, beraz egun on guztioi. Gipuzkoaren aurrekoa, Ipuzkoa idatzita jasotako dokumentuak orain dela 1000 urte dituela eta etorri gara Tolosara gaur egun. Altzon bertan elkartun gilen orain urrena eta aste hontan bertan izan dugu bilkura ibiltaria Donostian. Gertaera hauek balio izaten digute gure izateaz pentsatzeko, zer irauten duen eta zer iranarausten digun mendez mende. 3 ezaugarri berreskuratu nahi ditut, bai Altzon, bai Donostian esandakoak. Lehenik, berdinzaletasuna.
Uholdeak izan berriak zarete, Tolosaldean eta Goierrin, ez da oraingoa ikusi dugun erantzuna. Elkartasuna agertu ohi da halakoetan. Ez da bestetik gabe gertatzen. Beharrak estutzen gaituen une horietan agertzen da indartsu auzolana eta elkartasuna. Aldi berean elkartasunak indartzen du herrikoiak izatearen arima, erakundeak eta herria elkarrekin lanean, herri heldu eta antolatu bati dagokion bezala. Euskal berdinzaletasunari darion elkartasuna lur zahar hau beti berritzen digun balioa da. Bestetik, Tolosa ezaguna da munduan, nazioarteko abesbatzen lehiaketagatik. Eta abesbatzen kultura burura dakartotz on asko nola egiten bat egiten duten. Alde batetik ez dute elkar zapaltzen, alderantziz baizik, bakoitzak badu bere tokia, eta eman dezake bere onena, bere talentuari eta abesbatzari esker. Bestetik, ahots desberdinek guztien artean jasotzen dute abesbatza ahal duten guztia. Norberaren mesedetan, bakarrik aritu ordez, elkartea bultzatuz, eta ondorioz, ni eta kitu baztertu, eta hobea den gu eta guztiok deklinatuz. Bigarren ezaugarria, etorkizuna izaten jarraitzeko erabakigarria dugu euskara, alkateak esan duen moduan. Tolosako mintza goxoa, horixeren hitzek erabiliz, gure herrian beste ezerkez bezala euskaldun egiten gaituena. Gipuzkoan egin duelarik aurrerakada handiena euskarak. Euskadirentzat akuilu eta euskarri gara. Eta aurrera egiten asmatu behar dugu, legeen bermearekin eta herriarekin batera. Herrikide berriak ditugunak bertakotuz. Azkenik eta amaitzeko altzon adierazitakoa errepikatuko dut. Gipuzkoak herri ikuspegia du eta Euskadiko lurraldea da, hala nahita. Eskubidea dugu iragan denboraretako eskubide historikoak gaurkotzeko, gure burua gobernatuz bakean eta askatasunean bizitzeko. Miristekoa da gure aurrekoan eta herri honen nortasuna. Berezko adimenera emaitza dugu, adimen artifiziala ordezkatu ezin eta baztertu behar ez duena. Tresnen abilezia guztiak bezala, jakintzaren mesedetan erabiliko ditugu, baino ez gara onaino iritzi gu geuk egin beharrekoa inoren ezeren esku utziz. Orain ere ez, beraz berezko adimena beti piztuta eta lanean, nola helduok ala gazte jendeak. Ezagundu gure herriak herri zaharra dela eta bere altzorrak gordez berritzen jakin duela milaka urtetan. Tolos hartu zuen olarkari handiak Xabier Lizardik, asaba zaharren baratzan azaldutako, asmoa asma dezagula guk olerkiaren edertasunarekin mamitzen. Eta berak esan zuen moduan, lehenaren muinak aldatu beza, baratz zaharra, baratz berri. Eskerrik asko guztioi, etortzeagatik. Eider Mendoza Larrañaga anderea, Gipuzkoako diputatu nagusia. Pirineoen bi aldetara, kantuan eta dantzan egiten duen herria da gurea. Gipuzkoarrok dantzaren bidez ospatzen dugu gure izana eta izena. Dantzak gogorarazten digu elkarri loturik gaudela, elkarrekin osatzen dugula komunitatea, gutako baten arazoak guztionak direla. Elkarrekin lan egin eta bizi nahi dugula, eta elkarrekin ospatu nahi dugula. Erakunde ekitaldi eta dantza soka honen bitartez, gogoratu nahi dugu efemeride garrantzitsu bat. Ezagutzen dela, Gipuzkoa hitzaren idatzizko testigantza zaharrena. Duela 1000 urte, 1025 urtean, dagoeneko baginen komunitatea. Baina batez ere, ospatu eta aldarrikatu nahi dugu soka. Elkarren artean, lotzen gaituen soka bera. Deba, Urola, Oria, Urumea, Oiartzun eta Bidasoa, Hondarribitik Leintz Gatzagara, Mudrikutik Ataunera,
Gipuzkoa osoko herritar eta herri ordezkari, hiri, auzo eta herri. Komunitate osoa aldenik alde elkar lotu eta josten duen soka da gurea. Azalerari erreparatuta lurralde txikia osatzen dugu, eta hala ere munduan arrastoa utzi duen hainbat gertaera eta bidegile handiren sehaska gara. Izan dugu eta badugu munduari zer kontatua, munduarekin zer partekatua. Bizi izan ditugu une latzak ere, batzuk ez dira zaharrak. Horiek guztiak gogoan baina, gaurkoan harrotasunez aldarrikatu nahiko nuke Gipuzkoarron izana. Ozen aldarrikatu mende luzez guztion artean garatzen eta lantzen joan garen balio sendoak. Gipuzkoa bera josten dutenak. Zentzu komunitario indartsua, mendeetan errotzen joan dena eta zailtasun garaietan aurrera egiten lagundu diguna. Gainontzeko euskal lurraldeekin harremanetan eta elkar ekintzan. Indar komunitario horrek bultzaturik, Gipuzkoan azken hamarkadetan ekonomian, hezkuntzan, euskalgintzan, osasugintzan, gizarte babesean, kiroletan edota herrigintzan besteak beste, abian jarri dugu makina bat ekimen erabat eraldatzaile. Milaka herritar konprometitzen dira egunero komunitatearekin, izaera anitzetako elkarte eta taldeen bitartez. Ekimen horien guztien oinarrian balioak daude, Gipuzkoar komunitate bizi eta sendoaren balioak. Egungo mundu ziurgabe eta aldakorrean ari da edatzen individualismoa, autoritarismoa eta bortizkeria, Gipuzkoa eta Euskal Herria ez dira irla bat. Horregatik, etorkizunera begira, sokadantzara batzen garen Gipuzkoarrok, komunitate balioei eman nahi diegu indarra. Horrek lagunduko digulako, orain arte bezala, elkarri eusten. Dantzak, musikak, kantak, antzinako balduliarrekin edo ipuzkoarrekin lotzen gaituzte. Baina gaur, plazan, gu guztiok elkartzen gaituzte. Komunitate bereko kide, elkarri eskutik heltzera gonbidatzen gaituzte. Soka bera partekatuz, atzoko Ipuzkoa gogoratuz, gaurko eta biharko Gipuzkoa eta gure herria eraikitzen jarraitzeko lanean bat eginez. Gipuzkoako herritar eta herri ordezkarien aurrean, armarriko 3 aginak nola, 3 balio errotzen jarraitzeko premian jarri nahi dut arreta gaurkoan. Guztion artean Gipuzkoarron eta Euskal Herritarron komunitate izaera indartzen asma dezagun. Lehen balioa da euskara. Jose Azurmendik zion, euskararen autua zela, herri desegin bat berregiteko autua. Euskara da, Gipuzkoar eta euskaldun bezala, komunitatea kohesionatu eta gure izanaren bihotz-bihotzean dagoen ezaugarria. Eta euskarak konpromisoa behar du. Azken urteotan hizkuntza eta euskal hiztunok kokatu garen bidegurutzean atzerakaderen arriskua uxatzeko. Konpromiso irmoa. Bigarren balioa da elkartasuna. Berdintasun eta justizia zen nabarmena dugu Gipuzkoarrok. Horrek laguntzen digu berritzaile izaten, ekiten, gizartea eta ekonomia antolatzeko bide justuagoak topatzen. Emakumeok gizartean merezi dugun lekua aldarrikatzen eta okupatzen. Elkartasuna, munduan sufritzen ari diren nazioekin, bereziki azken hilabeteotan Gazarekin, baina baita ere Ukrainarekin eta munduan zehar injustizia, zapalkuntza eta itxikeria sufritzen ari diren herri guztiekin. Elkartasuna gure artean zailtasun gehien dituztenekin, inor atzean utzi gabe. Hirugarren balioa da autogobernatzeko borondate irmoa. Gure herriak asmatu badu aurrera egiten, izan da izaera propioa duelako. Jakin duelako bere burua antolatzen,
autogobernatzen eta lege propioak eta erakundeak garatzen eta defendatzen, baita garai zailenetan ere. Gaurkoan, aldarrikatu nahi ditugu herri honen nortasuna irudikatzen duten simboloak, adierazten dutelako nundi gatozen, zer garen eta zergatik. Gure nortasuna irudikatzen dutelako, ikurrina tartean. Gaurko sokadantzan bat egiten dugu Gipuzkoar Herri Erakunde ordezkaritza oso zabal batek. Eta ez hori bakarrik. Soka honek gainontzeko euskal lurraldeekin lotzen gaitu. Bat egin dezagun guztiok, komunitatea oinarri hartuta gure erakunde propioak garatzen eta defendatzen, herria eraikitzen. Aurrera begira, komunitate balio horiek dira, ziurgabetasunez betetako mundu batean, sustraiak sendo lurrean ditugula, norabidea argi aurrera egiteko modua. Asko dugu jokoan. Komunitatearen kohesioa eta balio partekatuak ahultzen direnean, demokrazia bera delako ahultzen dena. Herri bat, lurralde bat, ezin liteke gizabanakon batura soila izan. Behar ditu balio partekatuak, behar du komunitate sentipen sustraitua, herri nortasun propioa, horrek ekarri gaitu mendez mende orainera, eta horri eutsi behar diogu Euskal Herritar eta Gipuzkoar gisa etorkizuna izan dezagun. Horregatik guztiagatik, iragana kontuan izan da, baina batez ere aurrera begira jarrita, ezinbestekoa dugu balio horietan eragitea. Gipuzkoarren gu horrek jarraipena izatea nahi dugu. Gipuzkoa izan dadin gerora ere, herri baten parte den komunitate arduratsua, berdinzalea, euskeraz bizi dena, orekatua eta bidezkoa, pertsona guztien ongizate osoa zaintzen duena. Elkarri eskutik heldu eta egin dezagun aurrera. Juan Antonio Urbeltzek dioen bezala, guztiok garelako soka berekoak. Eta zergatik ez, 1000 urte igarotzean, norbaitek esan dezan, hemen zutik jarraitzen duela komunitate batek, Aralarretik eta kostalderainoko lurretan, Bidasoatik eta Deba ibaien artean, dantzan eta kantuan. Eta Pirineoen bi aldeetan badala herri bat, kantuan eta dantzan ospatzen duena bere izena eta izana. Eskerrik asko guztioi. Mila urte igarota, horia bere bidean. Mariren edo amalurraren odol gardenaren euriak ureztatzen ditu mendi eta oianak, emeki lora dadin ipuzkoa. Lora daitezen lurrean lur landatu duten emakume bulartsuak. Lora daitezen lurrikarak baretu dituzten emakume zailduak. Lora daitezen lur honetatik planeta osora edatu diren itxasturi, arrantzale, errementari, langile saiatu, kirolari, jakintsu eta artistak. Gernikako aritzaren sustrai batek ipuzkoatik edan du, eta mundura zabaldu euri lanbroaren laztana. Batzuetan, garratz puntu batekin. Baledi, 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 gure ametxena alegina. Bedi, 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 besorik beso, emakume eta gizonok bilbiraz eta lanez gauzatutako eginaren egina.
Igaro dira 1000 urte Ipuzkoa izena lehen aldiz dokumentatu zenetik. Baina lehenagotik ere bazen noski. Bere mendi, ibai eta itsasoarekin historiaren soka korapilatuz, ahaleginez, sufrikarioz, gatazkaz, bakealdiz, lorpenez. Herriz herri, dantzaz dantza. Mendez mende josi dira Ipuzkoaren atorrak. Ipuzkoaren hitzak, Ipuzkoako bertso, errefrau, ipuin, burutazio eta ametsak. Ametsa baita Ipuzkoa, amets ereina, amets ernamuindua, amets loratua, amets kolektiboa, amets historikoa, amets errealitate bihurtua. Beste 1000 urteko ametsa, gutxienez, elkarrekin besoz beso, euskaratik eta euskaraz elkarrekin. Beste 1000 urte eta gehiago.
Badakigu hitzik gabe agur egiten, dantza noblean, bai ongi etorria emateko, bai adio esateko. Badakigu agur terdi esaten ere, errespetu sakonez. Agur terdi diogu, agurra denboran luzatzeko. Agur terdi beraz, beste 1000 urtean, Gipuzkoarrok munduari. Agur terdi.